Bueno, ba, gaur deskonektatzeko eguna da. Aste eta hilabete luzetako lana izan da. Eta nik uste dut, ba, eztabaida politikoaren maila igotzea, elkarguneak bilatzen saiatzea, politika konbentzionalaren kodeetatik ateratzea, ba, lan kostosoa dela eta intensoa dela. Ez. Eta beraz, ba, gaur da deskansatzeko eguna eta deskonektatzeko eguna. Eta, bueno, ba, bihar dei egin, jendeak ba, jo dezala, hautez lekuetara eta bozka eman dezala eta parte hartu dezala.